Zer da alfabetatze mediatikoa eta informazioa arlokoa? Ikasteko jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea ikasleak behartzen dituztenak informazio premiak antolatzera, ingurune digitaletan informazioa eta baliabideak bilatzera, informazioa antolatu, prozesatu, aztertu eta interpretatzera, eta informazioaren eta iturrien sinesgarritasuna eta fidegarritasuna konparatu eta kritikoki ebaluatzera. Komunikazioa eta kolaborazioa zera da. Ikasteko jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea ikasleak behartzen dituztenak tresna digitalak eraginkortasunez eta modu arduratsuan erabiltzera komunikaziorako, lankidetzarako eta partaidetza zibikorako. Zer da eduki digitalak sortzea? Ikasteko jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea da. Beti ere, ikasleak behartzen dituztenak beren burua baliabide digitalen bidez adieraztera, eta eduki digitala hainbat formatutan egokitu eta sortzera. Ikaslei irakastea, lizentziak nola aplikatzen diren eta iturrien aipuak nola egiten diren. Zer da erabilera arduratsua? Ikasleen ongizate fisiko, psikologiko eta soziala bermatzeko teknologia digitalak erabiltzean neurriak hartzea da. Ikasleak ahalduntzea, arriskuak kudeatu eta teknologia digitalak modu seguru eta arduratsuan erabil ditzaten. Arazoak ebaztea zera da. Ikasteko jarduerak, atazak eta ebaluazioak txertatzea. Ikasleak behartzen dituztenak arazo teknikoak identifikatu eta konpontzera. Edo ezagutza teknologikoa sorbenez beste egoera batzuetara transferitzera.